Ba, desafio handia da zalantzarik gabe. Egitura ekonomiko garrantzitsua da eta teknologiarekin eta digitalizazioarekin erlazionatutako sektoreak sustatzen ari dira. Ganera Donostia hiri adimendunen taldean sartzen ari da, proiektu batzuen bitartez, hala nola esmarkalea eta replicate Europa mailan. Orduan, orain irudi hori Euskadi osora eta gure mugetatik kanpora hedatzen asmatu behar dugu. Irudi erakargarria sortu behar dugu, gure hiriaren almenak islatzen dituena. Eta horrek lagunduko dozku talentuko jendeari eusten eta gora joan diren beste Europa mailan, estatu batzuetan mugitu diren beste batzuk berreskuratzen. Hori da hain zuzen ere digitalizazioaren garaio honetan punta-puntako izan nahi duten enpresa horien lehengo pausua. Lehenago esan dudanez, eraldaketa digital bete-betean gaude. Arlo ekonomiko osoen errotiko eraldaketak ari dira gertatzen, hau dela eta. Zein sektoretan? Bankan, txikiskako salmentan, aseguruak, bidaia agentziak batik bat. Teknologiak lehiakide berriak agertzen lagundu du, eta askotan eskaintza eta eskaera bitartekari gabe harremanetan jartzen dituzten plataformak agertzen ari dira. Orduan, teknologia etengabe ari da berrizten, eta gaur egun bereizgarri direnak bihar arruntak izango dira. Horregaitik, gure ustez, garaiari aurre hartzen dago aldea. Orduan, bezeroei soluzio eta zerbitzu berritzaileak eskaini behar dotzaguz, eta eraldaketa hori egiteko data analytics teknika berriak ari gara sartzen gure soluzio eta zerbitzuetan. Nola egiten ari gara hau? Datuak informazio tresna bihurtuz. Profil berriak behar dira, zientzelariak, datu arkitektuak, soluzio eta zerbitzua benetan bereizgarriak proposatzeko. Horregaitik ekarri dugu talentuko jende berria eta lehendik genuena trebatzen ari gara. Gure ustez, ezinbestekoa da ikuspegi estrategikoa izatea. Nora joan nahi dugun jakitea, baina horretarako baliabide egokiak behar dira. Orduan, ikusiren ikuspegitik pertsonak dira oinarria, haien profilak, gaitasunak eta proiektuekiko konpromisoa. Guztia hain azkar aldatzen den mundu honetan, komeni da ganera partnerrak izatea, eta horregaitik garrantzia ematen dotzagu mundu osoan kide onak izateari. Zure ustez, ze falta da Donostin enpresa berri gehiago bertan kokatzeko? Arlo honetan, enpresek ekarpen asko egin ditzakegula iruditzen zaigu. Berrikuntza unitateak, talentu mintegiak edo eta start-up sortzen, ez da? Eta non enpresa barruan. Azken finean, gaur egun Donostian dauden enpresetatik sortu daitezkeen berriak bultzatuz. Ia nola lor dezakegu bertako talentuko jenderik onenak, Donostia, atzerriko erreferentziako hiriak bezain erakargarri ikustea, beraien lehen lan esperientziarako.